Kaixo, egunotan bizitzen ari garenaren inguruan gogoeta egiten hasita nik uste dut sintoma batzuk lehendik antzeman zitezkeela. Eta sintoma horiek lotuta zeudela, adibidez, kontsumo eredu baten agortze sintomekin eta beronen mugekin, ezta? Eta horren adierazle litzateke adibidez gure zabortegien itxura. Hau da, gure zabortegian itxurak ein batean irudikatzen du muturreko kontsumoan oinarritutako gizarte baten erretratua, hau da, berak sorturiko zaborrekin zer egin ez dakien gizarte baten erretratua. Eta lehengo ideia hori litzateke egunotara ekarrita, ezta? Eta Pedro Miguel Etxenikeri irakurritako aipu bat uste dut argigarria dela, berak dio. Aurrera egiteko presa dago, baina uste badugu humanitatearen etorkizuna zentzurik gabeko kontsumoan eta naturaren mugarik gabeko esplotazioan egongo dela, porrot egingo dugu. Bueno, hori da ideia bat, honi lotuta aurrera begira zer, zailtasunak antzematea logiko samarra da, ezta? Batetik, Hego Euskal Herrian foru ogasunek uste baino diru gutxiago bildu dutelako. Bestetik, aditu batzuen arabera, eskaintza krisia egon daiteke, zergatik sektore batzuetan produkzio ahalmena jaitsiko delako. Eta honi batuko omen zaio gainera eskari krisia ere, bai, alegia, kontsumoa apaldu egingo dela. Hori horrela izanik, guztia berpentsatzeko eta gure jarduteko modua eta berriro aztertzeko aldarriak ari dira ugaritzen, bazterretan, eta baita garapen eredua berplanteatzeko aldarriak, ezta? Inigo Inurrategik egin duen gogoeta interesgarria iruditzen zait. Berak esaten du, berak dio, herri modura estrategia sozioekonomiko oso bat pentsatzeko moduan egon gaitezkeela, ezta? Eta batetik abiatu beharko ginatekeela tokian tokiko beharrei erreparatzetik eta jarduera batzuk berlokalizatzeko aukerak aztertzetik. Horrekin batera berpentsatu beharko genuke zer produzitu beharko genukeen herri eta eskualde bakoitzean, zer Euskal Herrian eta zer Europan eta nazioartean. Eta honek eroango gintuzke oreka zail bat bilatzera. Hau da, autosufizientzia ekonomikoaren eta interdependentziaren arteko oreka. Tokian tokiko eragile autoeratuen garrantzia funtsezkoa izango dela dio Inurrategik, eta hor taifa erresuma bihur ez daitezen, horiek koordinatzeko eta horiek konektatzeko teknologia ezinbesteko izango da. Teknologia bizitzaren arlo guztietan sartu zaigu dagoeneko digitalizazioa, eta berarekin batera etorriko dira automatizazioa, adimen artifiziala, horiek guztiak aldaketa esponentzialak eragingo dituzte, eta baita auzi etiko batzuk planteatu ere, pribatutasunaren inguruan, datuen eta teknologiaren erabilera etikoaren inguruan, edota hondakin teknologikoen kudeaketaren inguruan besteak beste. Baina lehengora etorrita, hau da gune autoeratuen eta euren arteko konexioaren kontura etorrita, eta hor badago beste elementu funtsezko bat Inurrategik azpimarratzen da pertsona. Eta audio horri buruz. Autoeraketa eta lankidetzarako, nortasun individual eta kolektiboen garapenerako, ezinbestekoa da euren buruengan eta besteengan konfiantza izango duten pertsonak sustatzea. Elkarlanerako gaitasun eta gogoa izango dutenak eta arlo desberdinetan konpetentziak garatuko dituztenak. Horretarako, amaitzen du, beharrezkoa da zaintza eta heziketa baldintza egokiak garatzea. Kontu hau uste dut funtsezkoa dela. Zergatik, besteak beste, 20. mendeko iraultza gehienek erakutsi digutelako gizarte egituren aldaketetara mugatzen bagara, hori hankamotz geratuko dela. Baina 20. mendeak erakutsi digu era berean enfoke psikologista hutsak edo New Age tankerako aproximazioak horiek ere erren geratzen direla, ezta? Eta orduan bi alde horiek uztartzea, kolektiboa batetik eta individuala bestetik, uste dut funtsezkoa izango dela aurrerantzean. Adibidez, horretan ari dira
2007az geroztik, U-teoria eratu zutenak Massachusettsen, MIT institutuan, ezta? Eta eurek diote gure gauzak egiteko moduan, gure bakoitzaren arretan, hortik abiatu behar garela, eta baina ez hor geratu maila individualean, eraldaketa sozialerako oinarria esarri behar dela. Zergatik, euren ustez, gizarte honek ezin duelako jada, ongizate gehiago sortu, ez arlo sozialean, ez arlo ekonomikoan, ez arlo ekologikoan, ez da espiritual individualean ere. Orduan zer egin behar da, esaten dute, abia gaitezen kontzientziazio maila aldatzetik, areagotzetik eta lidergo berriak sortzetik, eta hor jauzi bat egin behar azpimarratzen dute, kontzientzia egozentrikoetatik kontzientzia ekozentrikoetara. Izan ere, euren ustez, gaur egungoa ez da krisi puntual bat, pasatuko dena eta berriro normaltasunera itzuliko garena. Krisi sistemikoa da euren iritziz. Jarduteko modu konbentzionalen krisia da, gizarte egitura zaharkituen kolapsoa ekarri du, eta horren aurrean aldaketa eraldatzailerako teknologia soziala garatu beharra azpimarratzen dute. Hori Massachusettsen, badakigu han ere, ziurrenik txakurrak hortozik ibiliko direla, eta badakigu, ereduak mimetikoki leku batetik bestera eroan eta kopiatzea ez dela irtenbidea edo ez duela emaitza egokirik eman ohi. Edozein kasutan, guk hemen gure proposamen propioak landu beharko ditugu, baina interesgarria iruditzen zaidana da, gure proposamen propioak lantzerakoan guk ere bi aldagai funtsesko horiek integratzea gure errezetetan, alegia aldagai kolektiboa batetik eta aldagai individual pertsonala bestetik.